Eskoñeti dizotu zuen, Arantxa. Arantxak, ez txekete, embarazada gatu ez. Problema bat ikusten, birrizin bizitza zen orduen. Eta pulmoko zeo zer. Eta txekan Errusiako bilete bat hartute. Da, juti guron, hoxe, bai. Jungir, ba. Eta hartu, da junintzen, no bakarrik esan, neure buru bakarrik. Tan ez zen, kanpota, leketxo kue, bilbo kue, txakia zen. Da, kuadria bat, hogei bat lagunero. Fenomenuen. Eta jungunean, lehenengo Moskure. Oso polite. Aeropuertutik haruzkuten, herrire juten, nire juten, euskize. Eta euskize ikarekin danak dorau guztize, emotizoian argi bat, eta etxake, gauzabat, magnetiko ez zora. Ez zora, atarpeti, nobera, personi harrapeti altxe argi zen. Da jungunean, bertan egunien, zera, trenien sartu, afaldu trenien baten da Leningradora. Bai, Leningrado. Bai, Leningrado zuen, orduen. San Petersburgo hori, baina ez Leningrado. Eta, zoratute. Ze polite, eta zena gauza esatuzko militarra gero batzarrak guazik izidea. Zena, haren torto zoazen kontuetan, eta preguntetako, orduan txikasi zoazen zelan eskabetan Rusiatik zein zuen. Perestroika delako rollo bat. Bai, holako rollo bat zuen. Eta preguntetako, eurik ez tekela betik zertarako bez, da preguntetako gure gendune. Da ba, preguntetako entxean, baina gehizia gure genduan, kanpu nibitia, marron egoti baina. Tratamendu bat emozkoian, del 10. Del 10, bueno. Baina zuko lagunak egiten dituzu, ez da hemengo lagunak. Bai, Manu, Pedro Luis, Alberto, Begoña, Bereizti Ima, Naparra bai, Troskuek, Troskuek? Trosku baita, beste batzuk Euskadiko Eskerrekoek. Eta Patxi, Naparra oso makoetanak. Bat suizideen jagoan. Gero hau baina, ez viajien. Viajien ezker.